Ezequiel, ya son no oro, Elkar. Euskal Herriko herri batean, lau lagun. Ezequiel, 14 urteko nerabea da, Roste izen diote, eta ez da oso maitasun zalea. Etxe, isilia, lotxatia eta zailtasunak ditu bersentimenduak erakusteko. Ola, hau zabala eta oso lotxagabea. Leon, txula eta neskazalea. Maria, ligona eta oso guapa. Elena, gelako neska guapena eta mutil guztiak amesten dute berarekin. Maitasuna. Apustua. Dena aldatuko du? Ezekiel irakurri.